Gaurkoan, Rio de Janeiroko azkeneko bi katedralak ezagutuko ditugu. Berez, bere historian bost izan ditu, baino azkeneko biak ezagutuko ditugu. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Eta huxe dugu, lengo zarra antiga se deitzen zaiona, San Sebastian hor fatxadan dugu, baino berez Karmengo ama virginari dedikatua dago, karmeliten eliz bat izan duzelako. Eta oaingo itxura, olako itxurekin, 18. mendean egina. Barrokoa, rokoko estilokoa, epizkat Amerikako estiloan olako kolore argiak eta dituena, zuarrizko freskoak eta adornoak eta ikus ditzakegu. Benetan oso templu ikusgarria dugu. Oso, biskat, bakoitzak bere gustuak ditzetu, rekargatu egia bezala izan daiteke, hor organoa eta baitan apostoluen irudiak ikus ditzakegu, baita ere oso politiak. Benetan oso irudi politiak daude, 12 apostoluenak eta hauxe dugu temploa. 19. mendean, Portugaleko Joao 6. erregeak, etorri baizien, Portugaleko erregeak Brasilera, eta berak aurrena errege etxearen kapila bezala hauxe aukeratu zuen. Eta gero katedral izendatu. Eta 1966. urtera arte, hau izan du da Rio de Janeiroko katedrala. Oso templu polita da, baita ere erregeek eta enperadorek eta hemen nola oso momentu importanteak bizitu izan ditue, baino gure garai modernoetarako etzan erabilgarriegia, txikia baita, eta Rio de Janeirok biztanle asko ditu, eta templu honen kapazitatea oso txikia da. Eta horregatik 20. mendean erabaki zuen berri bat egitea. Eta 1966. urtean lortu zen, ja, bukatu eukitzea, eta ordun hau katedral zarra bezala, antigase deitzen zaio, baino ja, oain beste katedral berri bat dauke Rio de Janeirok, 1966. urtetik. Eta katedral berri honek piramide itxura dauke, eta oso modernoa da, baino aldi berean oso erabilgarria. Rioko zentroan dago, holako gurutze bat dauke, ezkilekin, eta gero piramide handi bat da, 65 metro altuera dituena, eta 106 metro diametro. Oso erabilgarria, bidrera izugarri handiak ditu, hola kanpotik ikusi ditzakegu, eta barrutik ere hola ikusten dira bidrierak, eta 20.000 lagun kabitzen dira bertan. Egia da, ez dula zer ikustegorik, lengo katedral zaharrarekin, eta besteak artistikoki askozaz ere gehiago balio du, baino erabilgarriagoa, askozaz ere funtzionalagoa dela esan genezake. San Sebastiani dedikatua dago, hortxe dugu gure San Sebastian, entzuzten ere Rio de Janeirok izena duelako San Sebastiau do Rio de Janeiro. San Sebastian da bertako zaindaria. E o samba rasgado. Cantem o samba de breque, o samba moderno e o samba quadrado. Cantem ciranda, o frevo, o coco, machixe, baião e chachado. Mas não cante essa moça bonita, porque ela está com o marido do lado. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Que a vida vai. Eta besterik gabe hemendik saludatzen zaituztet, Rioko bistea eder honetatik, Santa Cruz fortifikaziotik ikusten da.